Jaun Andreok, arratsaldeon dizuela guztioi. Azkuna zentroaren izenean, mila esker beste urte batez, gurekin bat egitea erabaki duzuen guztioi, eta agerikoa denez, argiak ikusten uzten dit, asko eta asko zarete auditorio hau, Azkuna zenterreko auditorio hau berriz ere jendez, gainezka dagoelako eta horrek benetan poztu egiten gaitu. Gutun zuria dagoeneko 10 urte joan dira ibilbidea hasi zuenetik. Algunas cosas ciertamente han cambiado durante estos 10 años de trayectoria del Nacional de las Letras Gutun Zuria. Zenbait gauza aldatu dira, 10 urte hauetan, besteak beste, zentro honen izena bera, gari hartan alondegia ditzen zen, babeslearek ere aldatu dira, eta esker honez, hemen ez da ikusten, baina lehenago bat zeuden, baina bat oraindik badago oso garrantzitsua alegia Bilboko udala bera ere. Hain justu ere, Bilboko alkatearenak izatea nahi genuke mesedez alkate jauna, holtza gainera igotzen bazara, txalo handi batekin dezagun Juan Mari Aburto Bilboko alkatea. Bai. Irudi izugarria nola ez, auditoria holan ze beteta ikustea, kulturaz beteta, jendez beteta. Arratsaldeon eta ongi etorri Gutun Zuria jaialdira. Niretzat atsegin handia da gaur Gutun Zuria Bilboko Letren Nazioarteko jaialdiaren 10. edizioa inauguratzea. Hiri honek letren munduarekin duen zaletasuna begi bistakoa. Ikusi besterik ez dago auditorio hau, leporaino beteta. Eta utxidazue esaten zaletasun hau beste disiplina askotara zabaltzen dala. Bilbok Letren Nazioarteko jaialdi honi emandako sostengu eta babesa dugu bilbotarrek kulturarekin duten atxikimenduaren neurria. Quisiera darles a todos la bienvenida, especialmente también a los escritores y escritoras que Ongi etorria bereziki lagunduko gaituzten idazlei ere. Ingelesez esaten du orain Enipru Andreari egonda esaten Bilbo maite duela eta nik zuri esan nahi zugu maite zaitugula. Beraz esan dizuet, bistakoa dela hiri honek duen letrekiko, literaturarekiko zaletasuna. Lehenago esan duan bezala, areto hau jendez beteta eta kulturaz beteta dago. Pertsonarik gabe ez dago kulturarik, eta kulturarik gabe ez dago pertsonarik. Eta hau, utzi da zu esaten, Bilboren kasuan beste alor batzuetara zabaldu daitekeela. Bilbok Gutun Zuriari ematen dion harrerak erakusten digu nolako maitasuna dioten bilbotarrek kulturari. Niri dagokidan neurrian, Bilboko udalak kulturgintzaren alde egin duen apustu honek lortu du lotura indartsu bat egitea Bilborekin. Bilbo eta kultura bat eginda daude betiko. Elkarren eskutik helduta doaz, eta ia esan genezake ez dagoela egun bakar bat zeinetan ez dagoen kultur ekitaldiren bat. Nik 375 eguneko kultura deitzen diot. cultura, ya que en Bilbao tenemos como Zeren Bilbon ia 375 egun dauzkagu kultur ekitaldiz beteta, antzerkia, musika, jaialdiak kalean, erakusketak museoetan. Bilbon hainbat programa dauzkagu urte luzeko bizitza dutenak, eta haien artean Gutun Zuria, nola ez. Gutun Zuriak berez 10 urte betetzen ditu egun hauetan, eta zoriontzeko, geure burua zoriontzeko motibu da. Izan ere, erreferente bat bihurtu da, Bilbo jarri duena literaturaren munduan ezinbestekoa den mapan. 10 urteotan,
Lan hau ikusi ditugu pantailan kopuru batzuk, 155 idazletik gora etorri zaizkigu bizitan Gutun Zurian. Bestalde 25.000 pertsonatik gora egon dira entzulen artean, 28 herrialdetik gorako idazleak izan ditugu, 7 hizkuntza desberdinetan mintzatu da hemen. Eta 3 Nobel sari izan ditugu, 6 Asturiasko Printze sari eta 6 Cervantes saridun. Noizbait Gutun Zuritik pasatu diren 45 idazle horietatik bereziki gogoratu nahi ditut gure artean ez daudenak. Uzi gaituzte fisikoki, baina betikoak izango dira beraiek kontatu dizkiguten istorioei esker. Eta oso garrantzitsua da idaztea. Idazten ez duen herriak ez du sinesten bere historian. 10 urteotan agur egin diegu Carlos Castilla del Pinori, Sergio González duela gutxi, Eric Hobsbawmi, Jorge Sempruni, Tzvetan Todorov, Xavier Sáenz de Gorbea eta Ramon Sánchez Lizarralde. Haiekin, guztiekin eta beste hainbatekin, gozatu ahal izan ditugu beren historiak, beren bizikizunak, beren liburuak. Asko ikasi dugu beraien gandik eta asko behar dugun zerbait lortu dugu beraiei esker, gogoeta egitea. Disiplina batzuetako sortzaileen topagunea izan da. Literatura, zinemara, antzerkira, dantzara eta barretara zabaldu da. Gutun Zuria esperientzia horiek guztiak herritarrekin esperimentatu eta partekatzeko elkargunea izan da. Gutun Zuria ha sido además un lugar de encuentro, un lugar de encuentro entre creadores de otras disciplinas, expandiéndose hacia el cine, hacia el teatro o hacia la danza. Gutun Zuria ha sido también un punto de encuentro para experimentar. Orain erderaz, esaten ari da lehen euskeraz esan duen gauza berbera. Para poder compartirlas con la gente, para poder compartirlas entre la gente. En esta 10. Urtealdi honetan, gaur da abiapuntua, orain eta hemen. Eta gaurtik hasita maiatzaren batera arte, hainbat idazle ospetsu eta literaturzale izango ditugu. Gertutik ezagutu ahalko dituzuenak. Besteak beste, batzuk aipatzearren, Alberto Mangel, gaur bertan, Ani Pru, Shiri Hasbet, Jamela Elkit, Bihar, Kirmen Uribe, Guillermo Arriaga, Jean-Claude Carrière, gertuagotik ezagutuko dugu Chantal Maillard, Clara James, Dario Jaramillo, Juan Antonio González, Iglesias, eta Beñat Sarasolaren poesia. Izango dugu aukera bakanetako bat sortzaile hauengana hurbiltzeko eta haien bitartez imaginatzeko, eraikitzeko eta zergatik ez gizarte hobeago bat eraikitzen laguntzeko. Bukatuko dut. Eta bukatzeko esan nahi dut, eskatu nahi dizuet ez galtzeko aukerarik topaldi hauetako parte garrantzitsu bat izateko. Hemen bertan ezpada streamen bitartez. Gutun Zuria, zuek guztiok egiten duzue posible. Guztiak animatu nahi nituzke, asko irakurtzen jarrai dezaten. Nik uste dut gure aisialdea betetzeko erarik onenetakoa dela, benetan. Eta horrez gain, Bilboren etorkizuna eraikiko duten gazte eta neskamutientzako eredu paregabea. Me gustaría animar a los bilbaínos y las bilbaínas a seguir leyendo, a leer mucho. Un pueblo que lee es también un pueblo mejor. Creo sinceramente que es una de las mejores maneras de emplear nuestro tiempo, de emplear para nuestros jóvenes, para los niños y niñas que son ya el presente y con toda seguridad el futuro de Bilbao. Animémosles. Beraz, bultza ditzagun irakurtzera, baina ez moralinarekin, baizik eta gure ereduarekin.
ezagutu dezaten literatura eta beste disziplinak ere bai, irakurketa, baina baita zinea, antzerkia, dantza, irakurtzea, pentsatzea, gozatzea. Kultura letra larriz, 375 egunetan. Kultura hemen Bilbon. Egin dezagun denon artean Bilbo bat letra larriz. Eskerrik asko. Eskerrik asko, alkate. Alkateak euskaraz esan duen bezala, Gutun Zuria literaturari buruzko jaialdia da, baina ez bakarrik, beti lotu nahi izan dugu beste adierazpen artistiko batzuekin, musikarekin, zinearekin, baita dantzarekin ere, eta dantzarekin hasiko gara. Hasteko Olatz de Andresek xakearen jokoan oinarritutako ikuskizun baten, dantza ikuskizun baten moldaketa egin du. Bere izenburua The End Game da. Este proyecto ha sido seleccionado en el programa de residencias Anfitrión 2016 de Azkuna Zentroa y cuenta con la participación. Bertan parte hartzen du Natalia Miguelek, Paula Serranok eta Isabel Anorezek. Zuekin, guztiokin The End Game.
En estos 10 años de Festival Internacional Literario, Gutun zuriaren 10 urte hauetan, Azkuna zentroko eskenatoki honetan dena entzun dugu. 155 idazle kazetari izan ditugu hemen, sarituak oso ezagunak, eta horietako batzuk literaturako Nobel sariarekin gainera. Eta ezin dugu ukatu ez da ere, batzutan loa galdu dutela, zenbait antolatzaileek, izlarien bat justu iritsi direlako arazo desberdinengatik. Egon dira baita ere, egileak bertako gastronomiarekin biziki inplikatu direnak, elkarrizketa aurretik egiten den bazkariarekin, gero Arrabal eduki dugu baita ere, bi betaurreko parerekin etorri zen, eta betzen beste zer larriagorik gertatu. irakurleen eta idazleen arteko elkarrizketa handi bat izan da, eta horregatik hain justu ere irakurleoi, zuei guztioi omenaldia egiteko, Alberto Mangel ekarri nahi izan dugu Argentinako Liburutegi Nazionaleko zuzendaria, eta Historia de la Lectura liburu handiaren egilea besteak beste, zuei guztioi omenaldi hori zuzendu nahi izateko. Recordamos con muchísimo cariño la conversación que mantuvo 2013an, Alberto Mangelek Javier Rodríguezekin eduki zuen elkarrizketa handi bat, eta hain zuzen inaugurazioko diskurso hau beak ematean nahi izan dugu. Dena prest egongo daune batzuk barru, eskenatoki honetan, eta elkarrizketa gurutzatu honen ondoren, zuen galderak egin ahalko dizkiezue, zuen zalei. Argentinako Biblioteka Nazionaleko zuzendaria, beraz, prest gauden bezain azkar, agurtu nahi nituzke, ongi etorri eman, esango didazu eze momentutan. Ongi etorria beraz, Historia de la Lecturaren egile handi hau, Bastida aretoa, eta hau bete dituen idazle handi honi ongi etorri emateko. Beraz, orain bai, txalo handi bat. honetan, orain bai, Alberto Mangel. Ongi etorri. Arratsaldeon, oso pozik nago, berriro Bilbon egoteagatik. Ze sortea, letrekin harreman bat edukitzen honelako gonbidapenak iristen direlako. Zer baino lehen, eskerrak, Bilboko hiriari, Bilboko irakurlei, jaialdi zoragarri honi, antolatzailei, agintariei, eta bolondrez eta itzultzailei. Talde oso horri beraiei esker munduko literatur ospakizunik handienarekin baikaude. Eta eskerrak, Maria Luis Alenkori eskerrak, Maria Luisari bera delako ekitaldi honen bihotza. Turismo gidek Ulises eta Keixoteren bideak erakusten dituzte. Desdemonaren eta barren guneak erakusten dizkigute. Aurelio Buendiaren Makondo eta Juan Fernando zen uartean hiltzaileak bildu ziren Robinson Crusoeren bidez. Urteetan zehar, Britainia handiko postetxeak
Holmesi iristen zitzaizkion gutunak bidali behar zizkion. Eta aldez, Charles Dickens gaiztoak jasotzen zituen hainbat gutun iraingarri hilarazteagatik enel txikia kuriositateen biltegiko azken entregetako batean. Biologiak esaten digu ezurrara gizko izakien ondorengoak garela, baina intimoki badakigu ametsaren paperaren tintarenak garela. Orain mende batzuk poeta espainiar batek honela definitu zuen. Ametsa, errepresentazioan autorea, haize armatuaren eskenatokian itzala jazten ditu. Hain zuzen, mundu osoko irakurlek esaten dute Cervantesen eta Shakespearen itzalak miresten dituztela, baina inmortalizatutako horiek beraien izakienak bezain hilkorrak ez dira. Badakigu zeinen konplexuak diren Bino eta Eneasenak Virgiliaren intimitateak baino hobeto ezagutzen ditugu, eta hori baino gutxiago. Dante edo Herman Brochek ezagutzera eman dizkigutenak. Irakurleok betidani jakin dugu. Ametsetako, fizioetako ametsek erakusten dizkigute gure munduko egiak. Bizioa gure aurrekoren bate 2000 urte baino gehiago urrutiko basamortu batean erakustera eman zigun, eta bi ezaugarri harrigarriak ditu. Lehenengoa da, transmititzen duena berehala eta ahalik eta anbiguetate txikienarekin halako informazio praktiko eta zehatz bat. Bigarrena, paradoxikoki, lehenengoaren ia beste aurpegia da. Anbiguetate zabal bat, ez duena mugatzen interpretazio bakar batera jasotako informazioa. Aldiz, anbiguitate horrek aukera ematen digu kontatzeko Prousten sonen angustia jakitearena iraganeko ezagutza ez dela nahikoa, gaztaroaren indarra une bat baino ez dela, eta hautapen guztiak galera bat eta karrela, eta batezera lenguaia hori ezingo duela kontatuko sekula historia horren plenitudea. Bigarren ezaugarri hau, hizkuntzaren bigarren ezaugarri honek, badauka arte misteriotsu bat, irakurketa sakona deitu dezakeguna, eta ezagutu dezakegu maitatzen ditugun pertsonetan geure identitateak. Beren historian sustraituak fikzioko pertsonaiak ez dira ordea pozik geratzen. Liburu baten azalak ezartzen dizkieten mugak. Hamlet jaio zen jada gizontxo Elsin horreko almenajetan, eta hiltzen Gazteluko aretoetako batean beste hainbat hildakoren ondoan, baina bere haurtzaro freudianoa erreskatatu ondoren Makuianen azken liburua kontatzen du Hamleten historia bere amaren sabelean, eta baita ere kontatzen ditu zer nolako eraldaketa politikoak dauzkan pertsonaiak. Torla Hamlet bihurtu da hirugarren Reiceko paladin, existenzialisten heroi Ediporen anaia biki. Pertsonaia bakoitza eman diogun hilezkortasunean zabaltzen da. Pulgarzito hasi egin da. Helenak hortzik ez dauka Rastinakek lana egiten du banku offshore batean. Artemio Cruzek
Hego Ameriketako beste herrialde batean dago, tamalez badakigu zenbat, errefuxiatuen etxo batean bizi da Lampedusako hondartza batean, Britainiako kanpo harremanetarako ministariak bere egin du eta Claire Princesa zerrenda hilada egiten dago Frantzian enplegu bulego batean. Irakurleak ez bezala, bereiek zahartu eta sekulez baitira gazte izaten, pertsonaia irudimenezkoak dira lehenengo aldiz irakurri genituenak eta baita gure irakurketa berrien fruitu ere. Pertsonaia guztia antzematen da Proteon. Zeinari Neptunok eman zion ahalmena unibertsoko edozein forma eskuratu zitzan. Literaturako pertsonaia guztiak ez dira irakurle ororen lagunak. Gehien maite ditugunak dira, bizitza osoan jarraitzen ditugu. Eta nire kasuan, Rentzo eta Luziaren, Julian Sorel, Matilderen arazoak zitu nireak bezala bizitzen. Nemo kapitainaritik gertuago nago eta Testen Monsieur jaunaren gandik ere. Nire lagun intimoak beste batzuk dira. Ostegun izan dako gizonak laguntzen dit, bizi irauteen, azteko egun guztietan. Priamok laguntzen dit, lagun gazteagoen eriotza eramaten eta Akilesek zaharragoen eriotza eramaten. Txanogorritxuk eta Dantek eramatenen naute baso ilunetatik ibiltzen, eta Santxoren lagun hori Rikote exiliatuak aukera ematen ditu ulertzeko errefuxiatuen sorte penagarria. Eta beste hainbat daude. Teknologia berriek tengabeko adiskideantza dakarkigu harreman aldakarri horiek, baina naiz eta alme existentzia indartsu eduki lagun virtual hauek ez dira gure bakardadean laguntzen digutenak. Trukatu ditzakegu beraiekin, nimiedade patetikoak baina irakurleak baldin bagara, ez dira Facebooko biztanleak argitzen digutenak, jakinarazten eta konsolatzen gaituztenak. Nire belaunaldiko haurtzaroan, nire jolas lagunak Alicia eta Pinotxo, Santakan eta Fantomasi izan ziren, eta gaurko ume irakurleak Harry Potter eta Morizendaken monstruak izango dituzten. Pertsonoia deiriek denak oso leialak dira eta guzti sola zaizkie gure arazoak. Orain nire ezurrek ez didatenen aukerarik ematen beheran dauden apaletako liburuak eskuratzeko, Sandokanek abenturara deitzen dit eta Fantomasek nezioen kontra jotzera gonbidatzen hau eta Aliziak pazientzia handiarekin kontatzen dit mundua ispilu horretatik barrena seguru laster zeharkatu beharko dudana. Eta Pinotxok galdetzen dit ea zergatik ez den beharrezkoa langile izatea zoriontsu izateko eta ni aspaldi gertatzen zen bezala erantzunik aurkitu ezin da jarraitzen dut. Garai honetan, zeinetan gezurrak egia alternatibotzat jotzen diren eta ustezko benetako informazioa kapritxo baten produktua denean, hau bezalako jaialdiek baiesten dituzte fikzio egiazko horiek, adiskidetasun iraunkor eta beharrezko horiek bai guretzat, bai etorriko diren belaunaldientzat. Eskerrik asko.
Gracias. Ahora, Eskerrik asko. Orain, nator ekitaldi honetako parte garrantzitsuarekin. Ani Prurekin elkarrizketa. Nire idazleri gustukoenetako bat. Eskerrik asko. that is for you. Here. Perfecto. Yes, that is for you for the translation. That is for the translation. Okay. The three is, that is for me. Yes, I can hear you. Okay. Buenas noches. Gabon eta eskerrik asko hemen egoteagatik. Niretzat oso atsegina da, hemen egotea gaur, Ani Prurekin. Berarekin elkarrizketa bat egin nahi dut, baina nahi nuke batez ere berak hitz egitea. Izan ere, bai zuek eta bai nik nahi duguna da berari entzutea, haren iritziak ezagutzea, jakitea, nolako iritzia duen gauza garrantzitsu batzueri buruz, gizatasuna, immigrazioa, hiriko eta landako munduen arteko kontrastea eta beste bat gauza. 40 minutuz hitz egingo dugu eta gero nahi duzuen galderak egiteko parada izango duzue. Ezin ditut aipatu, dauzkan sare guztiak ezagutzen dituzue, baina bai esan nahi dut, irakurri ditudala elkarrizketa batzuk eta berazken lana ere bai, benetan hunkigarria. Bazegoen definizio bat asko gustatzen zitzaidana hasteko. Berak dio iparraldeko emakume bat dela. Berak zioen ni iparraldeko pertsona bat naiz. Beroarekin ez naiz ondo moldatzen. Nire aspaldiko familia beti denik izan da iparraldekoa. Genoman azterketa bat egin ziaten eta Eskandinaviako oso iparraldekoa omen naiz. Bera, kazetari freelance izaten hasi zen eta enkarguzko liburuak idazten hasi zen. Besteak beste lorazaintzari buruzko liburuak. Iparraldeko emakume honek irakurletzat ematen du bere burua, eta zeharka iritsi zitzaion arrakasta, 50 urterekin Brokeback Mountain liburuaren filmarekin, eta berak esaten digu, lakaza, saurarena, miresten duela, edo Kepa Junkeraren musika, miresten duela, edo Atxagaren soinolariaren semea liburua maite duela, eta, niri asko gustatzen ipuen laburrak, eta horregatik harritzen naiz ikusita nolako kontakizun laburrak inditzaken, baina gero 1000 orrialdeko liburu bat. Zehaztasun berberarekin eta kalitate berberarekin. Eman nahi diot hitza berari, nik esan nahi diot zure literatura irakurriz badago kontraste bat bi gauza garrantzitsuaren artean, eta nahi nuke zure iritzia ikusi batetik, nolako gaitasuna dagoen, hainbat datu emateko, informazio asko emateko, eta gero zenbait ipuin laburretan, kontakizun laburretan, besteari entzute, hainbeste gustatzen zaigun garaiotan, iruditzen zait, zure literaturan egiteko denbora asko pasatu duzula beste gizakiei behatzen, beste gizakiak behatzen eta entzuten. Eskerrik asko esan duzunagatik, ez nuke nahi jendeak pentsatzerik nire azken liburuen ziklopedia bat denik.
mugagabeko basoa izena du, izenburua, baditu datuak bai, baina istorio bat kontatzen da baso galerari buruz, eta zuaitzen galerari buruz, jende handinaia, jende krudela, basoetan bizi dena, basoak botatzen dituztenak bai Kanadan eta Estatu Batuetan, edo New Zealanden, edo Txinan ere bai, eta Brasilen ere bai. Novela nahiko luzea da, izan ere, 300 urteko istorio bat kontatzen duelako, baina oraindik are luzeagoa izango zen, nik egin nahi nuen bezala egiterik izan banu, Sumatrari buruz ere, hitz egin nahi nuen, herrialde horretan egiten ari den legez kanpoko baso galeraren kontra, baina luzeegia omen zen eta bertan utzi behar izan nuen. Zuk diozu, idazleak ez duela hainbeste hitz egin behar ezagutzen duenez, baizik eta ezagutu behar duela zer idatzi nahi duen. Zuk adibidez, hainbat kontinentari buruz hitz egiten duzu, hainbat pertsonaiari buruz liburu horretan, eta hala da ez? Nik beti pentsatu dut, Ernest Hemingwayk esaten zuen, institutuko irakasle batek esan ziola, dakizunari buruz idatzi, eta nahiko aholku txarra dela iruditzen zait. Nik uste dut hobe dela ezagutzen ez dituzun gauzei buruz idaztea, baina noski ezagutu behar dituzu. Bestela, zezenei buruz idatzeko duzu, edo arrantzari buruz, eta azkenek aspertu egiten zara. Eta ezagutzen duzunari buruz idazten baduzu, aspertu egiten zara. Horregatik hobe da zerbait ezagutzea eta gero idaztea. Antes en su literatura, en la que yo conozco, es el tema de la migración, el tema de la gente que abandona sus lugares de origen, que tiene que moverse, muy unida también al tema del cambio. ¿Podría un poco desarrollar este tema? Niretzat hauxe da nire historiako zatirik interesgarrenetako bat. Hau berez, antzinetatik gertatu den fenomeno bat da, jendea etengabe ibili da leku batetik bestera, lekuz aldatzen, milaka urtez, indiarrak etorri ziren Ameriketara, Beringo itsasartea zeharkatuz, eta herrialde guztiak migratu dute, eta orain berriro ere topatzen ari gara migrazio handi batekin. Jende asko ari da, beraien jatorrizko herriak bertan bera uzten eta beste leku batera joaten. Eta nik uste dut datozen urteotan migrazioari buruzko literatura bat jaioko dela. Immigrazioaren ideiak lotura du aldaketaren ideiarekin. Pertsonaiek galerak dituzte, aldaketak dituzte, aldaketa beti da motore bat, bultzagarri bat, beraz aldaketa zuretzat garrantzitsua da. Bai, hala da, oso garrantzitsua da, bai. Nik idazten dudan ia guztiak leku batekin loturik dago, eta zerbait idazten duzunean leku bati buruz, bertan gertatzen diren aldaketak behatu behar dituzu. Ezer ez da beti berdin gelditzen. Badago ideia bat nirea ez dela, esaten duena gaur egon aldaketa etengabe gertatzen denez, jendeak hain bizitza luzea duenez, nolabaiteko mamuak bihurtu garela geure denboran bertan. Umetan eta gaztetan ezagutu dugu mundua desagertuta dago erabat. Nolabaiteko mamuak gara, inorrez dago eroso, dagoen lekuan.
beste aldaketa garrantzitsu bat ari gara bizitzen orain, gure planetaren beraren aldaketa, basoen galera adibidez, edo klima aldaketa, benetan oso une zaila bizitzen ari gara etorkizunari begira. Zuk esan diezu ala eta guztiz ere baikorra zarela, nolatan da hori? Izan ere, pixka bat baikorra naiz. Nire azkenengo eleberria hain da handia, benetan klima aldaketa oso handia dela ikusten ari naizelako. Ni bizi naizen tokian, Vermonten, elurra gero eta kalitate txarragokoa da, eta orduan Rocky Mountains aldera, aldatu nintzen, Wyoming aldera, eta analdiz, oraindik oso elur ona daukate, mendietan. Beraz, aldaketa hori aspalditik da bistakoa niretzat. Batez ere, zuhaitzak, hango zuhaitzak, halako pinuak, hasi ziren hiltzen, gorritzen, eta azkenik gristuta bezala zeuden, eta behin New Yorken izan nintzen, kezkatuta negoen gai honekin, eta zautzen ez nuen tipo baten ondoan esari nintzen, ikaragarri aspertu nuen gizuna, pinu mota honen heriotzari buruz hitz egiten, eta gizon honek pentsatuko zuen ni burutik indan nengoela. Baina, bueno, eta hori etzen batere gustatu, nik aldaketa hori ikusten nuen leku guztietan, eta zerbait egin nahi nuen, horri buruz idatzi adibidez. Eta ikusten nuen oso gai zabala dela, ikaragarri handia dela, eta ez dakigula gauza handia egirik. Eta nik noski gauza gutxi ezagutzen ditudanez, zinuen idatzi. Behar bada gauza bati buruz, eta horregatik baso galerari buruz hasi nintzen hitz egiten, zuhaitzen galera. Ezagutu dugu mundu berdearen bukaera, eta horregatik idatzi dut mugagabeko basoa izenburuko libururi. Pentsatzen duelako horrela lagunduko duela jendeak ikusten hori ari dela gertatzen. Zure liburuetan oso gogo eta interesgarriak daude, esaten duzun guztia, zure elkarrizketetan ere oso interesgarria da esaten duzuna, eta adibidez esaten duzunean nolako jarrera daukazun gai honen aurrean eta beste batzuen aurrean, esaten zenuen, ni behatzaile bat naiz, ez borrokalari bat. Zure ustez, zer paper eduki behar du idazle batek edo artista batek errealitatearen aurrean? Ez zer baino lehenago gauzak ikusi egin behar dira, eta gero nahi duzuna egin liburu bat idatzi, kuadro bat margotu, hitz egin edo kalera joan eta manifestazio bat antolatu. Edo zuhaitzak landatu, hori ere ideia bat izan daiteke. Literaturaren esparrura etorriz, lehenago komentatu dugu, munduan gaur egun aldaketa asko ari direla gertatzen, beti bezala behar bada, baina oraingo honetan, adibidez hor dago Trumpen presidentetza, edo Marine Le Pen Frantzian egotaren aukera, edo mugimendu fascistak Europan, Europa horremenik gabe geratu balitz bezala, eta honen guztiaren aurren, zure ustez zer egin dezake literaturak? Zeren nolabait, zerbait galdu dugu, ez? Ni gaztean nintzelarik liburuek, musikak, zineak, bide bat behintzat erakusten ziguten. Bide bat behar bada ez tabaidagarria, baina orain badirudi jendeak ez daukala inolako biderik ere, ez dauela baliorik ere, ez onartzeko eta ez gaitzasteko ere. Nola bizi duzu hori?
Bai, oso galdera zaila da hau. Nire ustez, mundu guztiak idatzi beharko luke bere inguruan gertatzen dena, bizitzan gertatzen diren aldaketak ez da beharrezkoa idazle profesionala izatea. Badaude, badibidez, lehen mundu gerran eta bigarren mundu gerran jende askok idazten zituen kuadernoak beren oroitzapenekin, eta beraz hori ere egin daiteke gaur egun. Aldaketa handiak gertatzen diren ezkero, aski da kuaderno bat edukitzea eta idazluma bat eta idazten jartzea. Beste jenderen batek jakin beharko du. Gure esperientziatik berbada horrela ikasi egingo dute baita ere. Oraindik ez da hori gertatu, baina nik espero dut hori gertatzen noizbait. Gainera, zure literaturan badago halako umore puntu bat ere, zure pertsonaiak batzutan oso negatiboak dira, baina hala eta guztiz ere oso eskuzabala zara zure pertsonaiekin, ezagita ados zauden. Eta beraz idazten dugunean pertsonai bat idazten denean, sortzen denean, baita negatiba denean ere eskuzabala izan beharra dagoela. Bai, nik hori pentsatzen dut, bestela, pertseguitzen zaituzte, beraz eskuzabala izan behar duzu idazlekin, bestela gero zure txaiei bihurtzen dira. Inmigrazioaren gaiarekin lotuta, indarkeriaren gaia ere oso presente dago zure lanean. Eta zuk aipatzen duzu, inmigrazioarekin gertatzen den arazoa dela, lehendabizi migratu direnek, geroago etorri direnen kontra egindako indarkeria dela, ez? Badirudi beti errepikatu behar den zerbait dela, lehenago inmigrantizten dakok indarkeria hori erabiltzen dugula geroago etorritakoekin, zergatik errepikatzen da beti egoera hori. Hau da, jendeak ihes egin zuen naziengandik, baina orain ez die laguntzen etorkinei eta beste fascismo batean bizi zendakoei. Zergatik egin behar dugun hori ez dakit, benetan, baina behin eta berriro errepikatzen dugu, berbera ez dugu ikasten, gizakiok ez dute ikasten, batzuek bai, noski batzuek esaten dute begira, hau lehenago ere gertatu da, baina jende gehienak esaten du, berdin dit, nik nahiago dut telebista ikusi. Batzuek ikasi dute historiatik, baina gehienak ez hori da nik pentsatzen dudana. Zu nola kokatzen zara idazteko ekintzaren aurrean? Zuk lan zabala daukazu, kontakizun laburrak, 10 urte baino gehiago idazteko behar izan duzun istorio bat. Behar berberaren ondoren sortzen da, edo momentu bakoitzean modu desberdinean egiten diozu aurrea idazketari. Berrogeita hamar urte nituen arte ez nintzen hasi idazten, gero jarraitu dut. Baina lehenago ez nuen ez da pentsatu ere egiten, ez nuen uste idatzen ezakeenik, ez nuen espero idaztea, ni irakurlean nintzen, ez idazlea, eta egia esan da orain gustatzen zait, eta ez dut pentsatu ere egiten, hori da orain egiten dudana. Jekitzen zara eta gero jazten zara eta gero idazten jartzen zara, hori da nire bizitzeko modua. Bero da ez du gehiegi pentsatzen horretan, ez naiz bereziki prestatu horretarago, hor dago, idazten dut, topatzen duan lehen paper batean, edo trenean, edo baita idatzen ari naizenan ere. Zure bizitza normaleko zerbait da, beraz, ezin duzu banatu idazketa eta bizitzea.
Bai, hala da, ezin dut banatu. Ni beti nago zerbait idazten, beti kuaderno bat eramaten dut, denbora guztian. Adibidez, aireportuak oso onak izan dira, denbora asko pasatu barezen duzu itxaroten, eta beti dago aukerarik zerbait idazteko. Zeure kuadernoan, idazten duzu, jendeak pentsatzen du erosketa zarrenda egiten ari zarela, baina behar bada aldamenen daukazun neska bati buruz idazten ari zara, nola dagoen jantzita, zer dioen, edo beste gizon horrek zer ginduen, edo lo dagoen, edo euskalo zer. Bai, beti egon zaitezke horrela lanean. Zure historiak irakurtzen direnean, sentsazio ematen du oso ondo ezagutzen duzula aipatzen duzuna. Adibidez, egia da hori inpresio hori ematen duzula. Adibidez, Brokeback Mountainen, badirudizuk oso ondo ezagutzen duzula inguru hori, ondo ezagutzen duzula homosexualitatearen problematika hori, landa munduan, pentsatu dela izango dela, ez? Kaso honetan, behar bada zure kontakizunik ezagunena da, pelikulari esker. Zuk ezagutzen zenuen egoera hori eta era horretako aukera sexuala daukaten personen bazterkeria. Nik landa mundua ondo ezagutzen dut, lagun asko ditut, eta, nik pixkat neutroa naiz, horregon naiz, lau aldiz eskondu naiz, lau semala baditut, horren alako kokagune neutro batean nago, dena egin dut. Nik lagun asko ditut, homosexualak, eta Wyomingen ikusten nuen adietako askok bizitza ezkutua eraman behar zutela. Kauboi bat gizonen ideala zen Ameriketako heroia balitz bezala. Eta orduan bururatu zitzaidan gai interesgarri bat izan zitekela eta hasi nintzen hori lantzen. Denbora luzez, eta egia zen da idazten zaila izan zen. Zeren, ni bezalako makume adintsu batek zer daki kauboiei buruz edo kauboi homofobiko bati buruz, badiru azkenik zerbait ikasi dudala, nire etxeko lanak egin izan nituen, asko behatu nuen, batez ere behatu, batez ere begiratu, eta ikusi jendea nola sentitzen den, nola pentsatzen duten, nola erakusten duten, nola azaltzen dituzten beren zalantzak, beren aserreak, eta gero ez da inzaila hori ikuste, eta gauzak ez diren desbaranak gizon eta emakumeen artean. Zailago izan zen, historia egoki bat lortzea, hitz bakoitza aukeratzea, hitz bakoitzak esatea nik nahi nuena, eta hitz nahiko egotea, ez gutxi egita ez gehiagi, eta nik uste 6 bat aste behar izan nituela historia eraikitzeko. Orrialde gutxi, baina zailak idazteko. Kontakizun hori filmearekin lotuta dago, 8 nominazio izan zituen Oscarretara, nik dakidala zure obraren 2 adaptazio daude, Atando Cabos bat, eta bestea, Brokeback Mountain hau. Oso desberdinak dira bi kasuak. Aipatzen dugun azken hau, kontakizun laburra, luzemetrai bihurtu zana, eta Discipline News kontakizun luzea zen. Eta, uste duzu pozikago zaudela Brokeback Mountainekin pozikago zeudela filme bikaina. Nola bizi izan zenituen bi egokitzapen hain desberdin horiek? Bai, formatuak oso desberdinak dira. Atando Cabosen, Discipline Newsen, nik ez nuen ezer esan, ez nuen inorekin hitz egin. Filme bat egin nahi zuten, oso ondo, ez nintzen ezertarako sartu, ondo atera zen. Baina bestean,
hor oso kezkatuta nengoen, nahi nuen ongi egin zedin. Ekoizleak aldatu nahi zuen elkarrizketa, etzitzaion gustatzen, liburuan azaltzen zen modua, eta esaten du New Yorkeko jendek ez du jakin gorrek zer esan nahi duen, telebistan bezala hitz egin arazi behar diegut esaten nien ez dagoen bezala behar du izan. Orduak eta orduak sartu nituen hitz hori izan zedin, horrela hitz egiten dute. Eta orduan Angli berarekin lan egitea oso pozarria izan zen, Wyoming estatuko mendietara elkarrekin joan ginen, Basamortuko rantxo batera joan ginen, gai horri buruz hitz egin genuen, bilatu genituen kokagune egokiak errodaiarako, baina Wyomingen oso pertsona gutxi bizi dira. Ez zegoen aireportu hon bat, ez zegoen lokalizazio honik beraientzat, ez azpiagiturarik, errodaian zehar janari ona edukitzeko, eta orduan Kanadan egitea erabaki zuten, eta Saskatchewan egitea erabaki zuten, eta interesgarriena da, bazegoela errodaia taldeko pertsona bat, daka argazki lokalizazioak, Wyomingekoak zenetarako toki zuzenak, eta Saskatchewana joan ziren, Albertara, Kanadan, eta Wyomingeko argazkietako lokalizazio berdinak bilatu zituzten eta aurkitu zituzten. Eta orduan Wyomingen beti bizi izan direnek, han bizi direnek esaten zuten ze polita, eta etzekiten filmea Kanadan egina zegoela. Horri asko gustatu zitzaidan, nola engainatzen duten filmek. Baita literaturan ere, garrigera beti, ados gaude beraz, berdinduak orain. Zer egiten dugune, egiaren itxura eduki dezan, bai, hori da literaturaren eta zinearen magia. Niri interesatzen zait, gogoratzen dut, Brooke Montainen errelatua oso lehorra da, pertsonaia oso trinkoekin, eta filmera eramatean, filmea zine klasiko amerikarrean kokatzen da, eta bitxia da, bie funtzionatzen dute, erregistroa aldatuta, bata literaturan beste zinean bikain funtzionatzen dute, eta egon ziren bi gidoilari errelatoa adaptatu zutenak, egokitu zutenak, elkarrizketa asko bertan daude. Zu berekin lan egin zenuen, historia hasi egin zen, zuk egin zenuen hori lan, ala gidoilaria bakarrik izan ziren zure baimenarekin lan egin zutenak. Bai, nahi zutena egiteko aukera eman nien, beraien lana ezagutzen nuelako, Diana Osana bere laguna ez nuen ezagutzen, baina banekien baita ere oso ona zela asko lagundu zezun. Eta Texasen rekreazio bat egiten da rantxo batena, kauboiak ezagutzen zituen, beraien izateko modua, banekien ez zuela inolako pauso okerrik emango, eta Angli hemen egongo baliz, bikaina litzateke, zer ikusi handia eduki zuelako horrekin guztiarekin, filmean nola gauzatu zen, uste baitut oso ondo ulertu zuela, eta ez da hori ohikoa. Ez zuena musikal bat bihurtu nahi badakizu. Hori beldurgarria izango zen, bai, oso ondo atera zen, eta guztiontzat ongi funtzionatu zuen. Normalen zinea eta literatura gustatzen zaigun ontzat, ez da normala bilatzea relato bezala eta filme bezala ongi funtzionatzen dutenak aurkitzea. Kasu bakarretako bada kontakizun laburra eta filmeak gauzak bera dira eta aldi berean bizitza propioa daukate. Biek funtzionatzen dute beraien formatuan. Guztiz ados nago zurekin. Uste dut,
historia honek zorte handia izan zuela literatura eta filme bezala funtzionatzen duelako, nahiz eta gauza desberdinak izan. Eta orain badakit filmea eta historia idatzia, arte format desberdinak direla, egiaz format desberdinak, eta idazleak ez lirateke sartu beharko errodai estudioan interferitu zuzendariarekin. Ez, aparte egon beharko lukete idazleek. Eta Anglirekin hitz egin izan ez banu, lenguaiaz hitz egin izan ez bageno, agian gauzak zuzenduko ziren, baina nik egin nuen darronago, lenguaia egokia zelako, eta guztiontzat ongi funtzionatu zuen, eta ez du beti horrela funtzionatzen. Hemen bai horrela funtzionatu zuen, da oso pozik nagoen baitzarekin. Bai, gurekin dauden pertsonei hitza basa aurretik aterako dut azken gai bat, esaten nuen bezala, zure literatura beti daude gogo eta oso interesgarriak, zuzenean zeharka kapitalismo salbaia oso presente dago zure obran, hain zuzen azkenekoan badago esaldi bat pertsonaia batek esaten du, nire bizitza osoa pasatu dut gizateriaren alde basoa suntsitzen, izugarria da. Esaldi asko gogoratzen di politiko hauenak, suntsitzen ari direnak, baina zure onerako egiten dutela diote. Metafora bat da, esaldi oso indartsuak kasu honetan, basoen suntsiketaz ari da, baina momentu honetan gertatzen ari denera eraman dezakegu zure kontra dauden pertsonak, baina zure alde daudela esaten dutenak. Eta zuk esaten zenuen baita ere, nola basoak suntzitzen dituen aizkora konparatzen zenuen, momentu honetan Silicon Valleyrekin esaten zenuen, seguruenik ez dago aizkoran kapitalismo salbaia baizik Silicon Valleyn. Zuzatoz herrialde batetik, zeina bere bertute eta katzengatik kapitalismoaren simboloa den. Gogoeta bat oso interesgarria baita esaten duzuna. Ze zaila, benetan oso zaila da. Zera uste dut, ez bakarrik kapitalismoaren kontura, baina idaztera zoatzenean zuretzat, zure gizartearentzat importantea den zerbaiti buruz idatzi behar duzu. Ez idatzi bakarrik hilketa, misterio edo familia zoriongabeei buruz. Ez, garrantzi soziala daukan gaia, ezazu eta gai asko daude gainera. Beraz, nik beti idatzi dudan guztian arau hau jarraitu dut. Uste nuen gai nagusiak beti garrantzitsua behartzuela izan gutariko batzuentzat behintzat, hori da kontua eta beste gainerantzekoa erraz ateratzen da. Iruditzen bazaizuek galderen txanda irekiko dugu, seguru bainago batek baino gehiago galdetu nahiko diozuela zerbait ani. Badago pentsatzen dut mikrofono sistemaren bat, bai? Altza dezala eskua hitz egin nahi duenak, mikrofono eraman diezazuen, nik ez dut oso ongi ikusten fokuengatik, seguruenik hor aretoan hobeto ikusiko zaituztete, bai? Hor badago erdialdeanen norbait. Agian, galdera egin nahi duen pertsona zutitu daiteke, horrela errazagoa litzateke. Bai, oso ondo. Gabon guztioi. Eta pro Andrea Zorio, Gabon. Brobak Montaini buruz. Rebordinosek esan duen bezalan,
niretzat ere filme handia da. Bai. Rebordinosek esan duen bezala, filme bikaina baita Brokeback Mountain. Badakizu Brokebacken opera bat egin dela, antzoki teatro realean, zure iritzia. Eta errelatuari dagokionez, filmean behintzat, nik esaten duen ia azken fotograman esaten duen esaldi hori, zer egintzen du, zer zin egiten du, agian itzultzaileek esan halko dute, baina zer zin egiten du. Eskerrik asko. Esan nahi du, leiala izango dela heriotzera arte. Bai, libretoan, bai, teatro realean estrenatutako operan, bai, libretoan nik idatzi nuen, bai, divertitzeko. Opera bat, errelato bat, filme bat, bai. Bai, orain egongo da antzerki obra bat ere, Ingalaterran, uste dut Chesterren udan izango dela. Ballet bat ere egin nahi zuten, zer nahi duzue ba, horrela da. Brokeback mundu guztia hartzen ari da. Antzerki obra imaginatu dezakegu, balleta ja konplexuagoa da. Beste galderaren bat? Hemen? Beste norbaitek? Ez, beste inork ez du, ezer galdetu nahi? Bueno, nik galdera bat entzule hoi. Ze iritzi daukazue aldaketa klimatikoaz? Agian ukatu egiten duzue? Lehenago, esaten genuen baita ere, hemen egon baino une batzuk lehenago aldaketa klimatikoari buruz, nire egon berri naiz produktora amerikana batekin, zeinakin harreman oso ona daukadan, eta esaten zidan Trump fenomenoak ondorio ezkor asko dauzkala, eta batez ere atzera pausorik ez daukan eta egiten duen guztia, frackina Alaskan ondorioak edukiko ditu, parke natural asko suntzituko dituelako, baina aldaketa klimatikoaz eta esaten zuen, lortzen ari da, duela denbora asko gertatzen etzen zerbait, eta da, belaunaldi gazteak behingoz politikaz kezkatzen hasi direla, eta bere alabagatik esaten zuen, bere alabari bosta sola zitzaion politika, eta orain esaten du, baina zer egiten ari da, eta esaten zuen, datozen belaunaldietan, eragin onuragarri bat edukiko du, baina aldaketa klimatikoarekin zenbateko astakeriak egin ditzakeen, eta atzera pausorik eduki ezin dutenak ez bakarrik basoen zuntzik eta baizik frackingaren kontua Alaskan. Bueno, salbatzaile bat etorri zain egotea baino ez zaigu geratzen. Hola, yo quería saber... Jakinen nahi nuke, esan duzu azken novelan, eleberrian,
planetaren arazo txikitxo batzui buruz idatzi duzula esan duzu. Bide horretan jarraituko alduzu. Bada zure novela bat, izugarri gustatu zitzaidana, Datin Joyce Hall, eta errealitate bati buruz begiak ireki zizkidan, ingurumenarekin zerikusia zeukan. Gai honi buruz idazten jarraituko duzu, behar dugulako arazo honen zati buruz idatzi dadin behar dugu. Bai, oso posible da, bai, oso garrantzitsua da. Agian egingo dut zerbait beste ikuspegi batetik, baina espero dut beste jende batek baitere jarraitzea gai hauei buruz hizketan eta jende hau hartzea munduan orantza dijoan. Eta zer egin dezakegun gauza konpontzeko jende egotea, jende dezentea egotea ez duena nahi mundua zaborra bihur dadin. Uste dut jende dezente asko dagoela eta horietako asko hemen zaudetela uste dut. Beraz jakin nahiko nuke zuek zer egingo duzue, zer egiteko asmoa duzue zuek? Bai, galdetu nahi nuke zure idazketa prozesuaz gaia pixka bat aldatuta. Esan duzu oroar idazleak gehiago zentratu beharko liratekela, berra da ezagutzen ez dituzte gaietan, baina ikasi egiten duten. Ze gai dago horietakoa zuretzat, ez zenuen ezagutzen baino asko ikasi zenuen alandoz. El Bosque Infinitoko zati asko, eta baitere akordeoiaren krimenak era, eskusoinu buruz ez nekien ezerria. Eta oso ondo pasatu nuen, herrialdetik bidaiatzen, eskusoinu fabrikatzaileak bizitatzen, soinu jolekin, dantza egiten asko entzun nuen, eta denbora oso divertigarria pasatu nuen, eskusoinu buruz ikasten, eta baita emigrazioari buruz ere, liburu honetan emigrazioaz ere idazten dudalako, eta gero liburua idatzi nuen. Baina ikerketa denbora hori oso divertigarri izan zen, oso atsegina izan zen. Mundu guztia ezin garelako egunero joan dantza egitera eta gaiari buruz hitz egitera, ikastera. Eta horrela deskubritu nuen Kepa Junquera Quebecen orain urteak nomainin, San Logan ibaian, ibai ertzean. Eta zoragarria iruditu zitzaidan, bazegoen eskusoinui buruzko jaialdi bat, eta hiri honetan bi eskusoinu fabrikatzaileak zeuden, etsaiak elkarren artean, eta urtero jaialdi bat antolatzen zuten, eta ni joan nintzen urtean, joan zen Kepa Junquera hain zuzen urte horretan. Eta mundu guztiak esan zuen hau da munduko gauzarik ederrena. Eta oso ondo pasatu genuen. Eskerrik asko zure hitzen zehaztasunagatik eta elkarrizketatzaileari ere zorionak konplexua izango zelako seguruenik elkarrizketa. Ze iritzi daukagun esan diguzu ingurumenaz. Uste dut nik gizateriak daukagun arazo haundi eta larri baten dela, bai osotasunean eta baita lurrean ere. Eta nik bai galdetu nahi dizut horri buruz. Ze iritzi daukazu adibidez Parisko gailurrarekin edo 20-30 agendarekin egin den lana bietan, ingurumena faktore kritiko bezala hartzen baita planetaren jasangarritasunari eusteko.
Dena behar dugu zentzu horretan egin dezakeguna oso kritikoa da, adibidez, ozeanoak plastikoz beteta dauzkagu, eta ozeanoko arrainak hartu eta horiek plastikoz beteta daude, hori jaten dutelako plastiko bolatxoa jaten dituzte. Beraz, guk plastiko jaten ikasi beharko dugu, ze plastikozko mundu bat fabrikatzen ari garelako. Uste dut akordio horiek behar ditugula, behar dugu herrialdeek elkarrekin lana egitea. Ez dauka zentzurik herrialde batek esatea ez, nik ez dut nahi, ez, denok egin behar dugu lana. Ja ezin dugu esan aldaketa klimatikoa hemen dagoela, baina han ez dagoela. Aldaketa klimatikoa presente dago mundu osoan, aro arriskutsu batean bizi gara, beldurra handia ematen du. Edozein gizabanako edo herrialdek egin dezakena ona da, beraz. Bai, badirudi, munduan badagoela, gizartean kezka handia dagoela adibidez orain, maila zinematografikoan, gai hauetan zentratutako filmiak ikusten ari gara, Al Gore edo Leonardo DiCaprio bezalako pertsonaiekin, Al Goreren dokumental berria Sandersen aurkeztu zena, orain Cannesen aurkeztuko da, 15 egun barru, eta desente zentratzen da Parisko akordioetan, arrakasta bezala ospatuz, txikia izan den bitartean, baina Trumpek uste dut esan duela ez dituela beteko. Txinak zenbait gauza onartzea lortu zen, baina komunikazioaren ikuspegitik zinean badirudi badagoela zenbait mugimendu gizartea kontzientziatu nahi dutenak gertatzen ari denari buruz. Uste dut funtsezkoa dela filmeak astea, jendeari gauza hauek erakusten astea. Jendeari gehiago gustatzen zaizkio telebistari buruzko, pelikula gehiago interesatzen zaizkio liburuak baino, beraz jendearen gana iristeko bide hauek erabili beharko ditugu. Oso pozik nago beraz horrela baldin bagoaz. Gabon, eskerrak eman nahi dizkizut, zuri entzun ondoren, pozik aterako naizelako. Zeren ni bezala adin bat edukiarren, pozik nago entzuten dizudalako, saiatzen zarela irteten zure erosotasun eremutik beti bilatzen, eta etzarela geratzen beti erosotasunean, segurtasunean gure adinean propioa den arren, saiatzen zara bilatzen eta horrek zaramatza eramatera egotera oso bizirik eta badirudi oso ondo pasatzen duzula. Niretzat benetan oso pozgarria izan da eta jarraitzeko adibide bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Sekula ez da bat zaharregia. Beste galderaren bat, bestela ja bukatzera goaz. Ederki, uste dut, zuek nik adina disfrutatu duzuela, eskerrik asko batez ere niri, eskerrik asko zuei guztioi. Eskerrik asko guztioi.